Zazpi urtez egon dira Euskal Administrazio Publikoetako langileak itzarrie PSV-an ekarpenak jasogabe. 2004an hasi ziren Jaurlaritzak egiten dituen aportazioak. Langileen gastuen 0,5%-koak izan ziren urte hartan, azten joan ziren eta 3%-koak izatera heldu ziren 2009an, eta eten egin ziren 2012an. Defizit publikoa zuzentzeko asmoz, indarrean jarri zen Espainiako oinarrizko araudiak hala aginduta. Josu Erkoreka Jaurlaritzaren bozeramaileak esan duenez, berriro ordaintzen hastea onartu du gobernu bilerak. Eta 0,5%-ko ekarpena egingo zaie urtarrilean 80.000 langile publikori. Ekarpen hori igotzeko margina badagoela adierazi du, eta negoziazio kolektiborako dei egin die sindikatuei. Ekarpenaren 1%-era bitarte gehitu al izango da, aldez aurretik adostu ondoren. Hauze da horretarako une egokia, behar hainako aurrekontua eta erabateko segurtasun juridikoa baititu. Langile publikoen soldata igoeraz ere mintzatu da Josu Erkoreka. 1,5%. 1,5%-ko igoera laster gauzatuko dela esan du Erkorekak. Será con efectos desde 1 de enero, ¿no?